Arratsaldeon ikusle, zer moduz ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzak 30 ditu, asteartea da eta asteragoaz egunak utzizkigun titularrekin. Altsasuko auzia etendo auzitegi nazionalak eskumen gatazka argitu arte. Nafarroak espetxe eskumenak osorik hartzea aldarrikatu du salaketak. Kulturaren biana printzaren 2017ko saria Jose Lainez eta Kontxa Martinezi banatu diete dantza garaikidearen barruan egindako ekarpenagatik. San Francisco ikastetxean aterpe eskatzeko gizakatea egingo dute. Nafarroako unibertsitatetako udako ikastaroetan 32 ikastaro eskainiko dira. Krisalis Euskal Herria haur transexualen elkartearen kanpainak 3 sari lortu ditu Bartzelonako gizarte publizitateari buruzko nazioarteko jaialdian. Bendeta, Zea Maiz eta El Kolumpio Asesino Sanferminetan izanen diren kontzertuen artean. Albisteekin hasteko Altsasuko auzia eten egindu auzitegi nazionalak eskumen gatazka argitu arte 2016ko urriaren 15ean Altsasun izandako liskarrak nork ebatzi behar duen argitu behar du Espainiako auzitegi gorenak bitartean, auziak ez du aurrera egingo. Iazko urriaren 15ean Altsasuko taberna batean izandako liskarra terrorismo delitua den edo ez dago eztabaidaren muinean. Hala hartu dute Espainiako auzitegi nazionalean. 2015ko zigor kodea 573. artikula erabili du horretarako Carmen Lamela epaiak. Lege horren arabera terrorismo delitutzat hartuko da bizitzaren edo osotasun fisikoaren aurkako edozein delitu larri, helburu jakin batzuei erantzuten badie. Altsasuko auzian auzipetutako gazteek biztanleen edo biztanle batzuen artean terrore egoera bat sortzeko xedea zutela dio epaiak, tartean Guardia Zibila zeudela eta hori gehiegizkoa dela salatu dute auzipetutako gazteen senidek, herritar eta alderdi ugarik eta Nafarroako erakunde garrantzitsuenek. Hala, defentsaren argudioak onetsita, Nafarroako probintzia auzitegiak esan zuen ari dagokiola auzia epaitzea. Espainiako auzitegi gorenak erabaki behar du eskumena batena edo besteana den. Hori ebatzi bitartean ordea prozedura etetea erabaki du auzitegi nazionalak. Iazko urriaren 15ean 2 Guardia Zibili eta horien bikotekidei eraso egitea egotzeta espetxean jarraitzen dute Adur Ramirez de Alda, Jokin Unamuno eta Oian Arnantzek. Horiez gain, Iñaki Abad, Julen Goikoetxea, Jonander Kop, Aratz Urrizola eta Ainara Urkijo dira auzipetuak. Nafarroak espetxe eskumenak osorik hartzea aldarrikatu du salaketak. 14 erakundek bat egin dute gaiari buruzko azterketarekin edo txostenarekin. Nafarroako Foru Erkidegoak espetxeko eskumenak osorik bereganatzeko txostena landu du salaketa elkarteak eta agiriarekin bat egin dute Iruñeko espetxean lan egiten duten beste 14 elkartek. Orain, Nafarroako parlamentuko taldekin nola ordezkaritzarik lortu ez duten alderdiekin hitz egin nahi dute aldarrikapen hori legebiltzarrera eramateko asmoz. Azken urratsa litzateke Nafarroako gobernuak eskaera hori Madrilgoari egitea. Libertad Frances salaketa elkarteko ordezkariaren arabera bide luze eta gogorra dute aurrean, baina eskumenak osorik hartu bitartean Nafarroa osasun, hezkuntza edo gizarte zerbitzuetako eskumenak hartzen ahalegindu daiteke. Atzo komunikabideen aurrean plazaratu zituzten txosten horren ondorioak. Aspaldiranik aldarrikatu izan dute erakunde Nafarrik espetxe arloko eskumen batzuk hartzea eta 1982ko foru hobekuntzak berak jasotzen du eskumenak osorik hartzeko eskubidea. Arrazoi legal eta politikoaz harago, Iruñeko espetxearen funtzionamendua hobetu daitekela nabarmendu du Libertad Frantsesek. Haren ustez, espetxearen eta kanpoko errealitatearen artean harresirik ez egotea lagunduko luke. Era berean, presoa bizitokitik gertuko espetxean izateko eskubidea aldarrikatu du. Hala, begi honez hartu dute euskal presoak Iruñeko edo inguruko espetxetara hurbiltzea. Oraingoz espetxetan lan egiten duten 14 elkartek egin dute bat. Hala nola, Sare IES laguntza taldea, Ibarren multzoa, Nafarroko espetxetako Elizbarrutia gizakia helburu, Gaztelan Fundazioa, Emausko Trapuketariak, SOS Arrazakeria, Gizakia Herritar Fundazioa, Iruñeko Sare, Lantxotegi Elkartea, Nafarroako Ijituen Idazkaritza Fundazioa eta Nafarroako Munduko Medikuak.
Espetxea lan egiten duten gizarte elkarteek eta hainbat alderdiek aspalditik aldarrikatu dute Nafarroak eskumenak bere gain hartzea. Haren esanetan, erakunde horien aldarrikapenetako asko lotuak daude eskumenak bereganatzearekin eta gizarte zibilari dagokion ardura hartzea. Horregatik behin txostena mahai gainean dela, alderdiekin bildu nahi dute Nafarroko parlamentuak mozio bat onar dezan. Carmen Alba, Espainiako gobernuko ordezkariarekin biltzeko asmo ere badute. Gainera, Nafarroko arartekoari, lurralde auzitegiari eta espetxe zaintzari igorriko diote agiri hori. Hala ere, azken helburua da eskumenak osorik hartzea, Nafarroari espetxe politika propio ezartzea ahalbidetuko liokelako. Haren esanetan, espetxeak gaur ez du betetzen presoak gizarteratzeko helburua eta hori aldatzeko aukera egongo litzateke Nafarroak bere politika ezarri ahal izanez gero. Eta pasaden asteburuan Kulturaren Biana Printzaren 2017ko saria Jose Lainez eta Kontxa Martinezi banatu diete, hauek dantza garaikidearen munduan egindako ekarpenagatik. Uxue Barkos Nafarroako lehendakariak beraien sorkuntza eszenaratze eta prestakuntzarekin dantza garaikideari egindako ekarpena nabarmendu die Jose Lainez eta Kontxa Martinezi. Horrela adierazi zuen Herriberriko erregineen jauregian egindako 2017ko Kulturaren Biana Printzaren sariaren banaketa ekitaldean. Hain zuzen, dantzari eta koreografo horieri banatu zieten. Emandako hitzaldian Barkosen nabarmendu zuen lehen aldiz eman zaiola saria dantzari eta lehen aldiz ere saritu direla Nafarroako kulturan historia egin duten gizon eta emakume bat. Lehendakariak azpimarratu zuen Nafarroan eta estatu osoan dantzak garaikidea bultzatzeko egindako ekarpena eta intzindariak izan direla beraien ikuspegi artistikoarekin gorputzaren eta espazioaren arteko harreman esperimental eta ziritzaile batean oinarrituta dagoena. Aurrera jarraituko dugu albistekin, San Francisco ikastetxean aterpea eskatzeko gizakatea egingo dute. Alde zaharrean dagoen ikastetxeak ez du estalitako patiorik eta beraz zeuri egiten duenean ikastetxeko haurrak ikasgelatan egon behar izaten dute. Aldarri historiko da San Francisco eskolarena, patioko zati bat behintzat estaltzea nahi dute giro txarra dagoenean ikasleek non gorde izan dezaten. Ahatik, orain artean administraziokoek axola gabe jokatu dute eskaerarekiko entzungor egin diote. Horregatik, kalera aterako dira gaur guraso ikasle eta irakasleak arratsaldeko 8 giza aterkikatea osatuko dute eskolatik udaletxeraino beren aldarria ditu dezaten. Nafarroako unibertsitateetako udako ikastaroetan bertzalde 32 ikastaro eskainiko dira. Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Kontseilari Maria Solanak Nafarroako Unibertsitateko udako ikastaroen 17. edizioa aurkeztu du. Eta 32 ikastaro eskaintzen dira, 4 ezagutza arlo handitan banatua. Osasun zientziak, zientzia esperimentalak, gizarte eta zuzenbide zientziak eta hezkuntza eta giza zientziak. Kontseilariak foru komunitatean antolatzen diren unibertsitateko jarduerarik handiena dela adierazi du. Ikastaroak ekainean, uztailean, abuztuan eta irailean izango dira. 7 ikastaro osasun zientzien barruan sartzen dira, 3 zientzia esperimentalean, 14 hezkuntza eta gizarte zientzietan eta 10 gizarte eta zuzenbide zientzietan. Landuko diren gaien artean daude moda eta publizitatea, emakume aintzindariak, gaixotasun arraroak, Doneiakue bide osasuntxua, bizitza eta heriotza arkeologiaren bidez antzinako Nafarroan, nazioarteko gatazkak edo meteoritoak esaterako. Solana kontseilariaz gain, Nafarroko Unibertsitateetako udako ikastaroen aurkezpenean beste hauek ere hartu dute parte. Iruñeko udaleko kultura, hizkuntza politika, hezkuntza eta kirola lorreko zinegotzia Maider Beloki, Tuterako udaleko lehen alkateorde Jose Angel Andres, Naupeko Unibertsitate Proiekziorako eta erakunde harremanetarako errektore orde Eloisa Ramirez, Nafarroko Unibertsitateko ikasleen errektore ordea Tomas Gómez Azebo, Iruñeko Unedeko Zentro Elkartuko zuzendaria Carmen Jusue eta Tuterako Unedeko Zentro Elkartuko zuzendari Luis Jesus Fernández. Kontseilariak gogorarazi du iaz bezala ikastaro guztiak hezkuntza departamentuak osorik finantzatzen dituela eta 4 zentroen artean 100.000 euro banatu dituela. Nafarroko Gobernuko Hezkuntza Kontseilariak Iruñeko udalari kondestable jauregia uztea eskertu dio eta Tuterako udalari Unedeko Zentroak antolatutako ikastaroetan laguntzea.
Krisalis Euskal Herria haur transexualen elkartearen kanpainak, hau da, badira zakila duten neskak eta bulba duten mutilak izeneko kanpainak, 3 sari lortu ditu Bartzelonako gizarte publizitateari buruzko nazioarteko 11. jaialdian. Krisalis Euskal Herriko haur transexualen familien elkarteak bultzatutako badira zakila duten neskak eta bulba duten mutilak kanpainak 3 sari lortu ditu Bartzelonako gizarte publizitateari buruzko nazioarteko 11. jaialdian. 4 ume agertzen diren kartela egin zuten, horietako 2 transexualak ziren eta guztiak elkarrekin zeudela ikusiteken, Biluzik, Korrika eta Irribarrez. Kepa de Horbek egindako ilustrazioa Donostiako, Iruñeko, Gasteizko eta Bilboko autobus geltokietako markesinetan jarri zuten, baita Bilboko metroan ere urtarrilaren 10-tik 16. Krisalis Euskal Herriako har batean jakinarazi duenez, kanpaina honako arlo hauetan saritu dute. Mezu onena proiektu eta ekintza sozial batean, eraginkortasun onena gizarte arloko publizitate kanpaina batean eta eraginkortasun onena kalean ipinetako pieza grafiko batean. Elkarteak Alan Anpoua agentzia bizkaitarrari agindu zion lana, donante anonimo batek emandako $30.000 esker, errealitate ez ezagun bat ezagutarazteko azaldu dute arduradunek. Sariak ekainaren 15 banatuko dituzte Bartzelonan. Eta albisteekin bukatzeko, Vendetta, Zea Maiz eta El Columpio Asesino Sanferminetan izanen diren kontzertuen artean. Txupinotxarekin batera hasiko dira Iruñako Sanfermin festak uztailaren 6an. 13 arte iraungo dute Sanferminek eta urten ere ez da musikari faltako Nafarroako hiriburuan. Festei hasiera emateko hilabete eta erdi inguru falta den arren, udalak uztailaren 6tik 13ra Iruñan egongo diren kontzertuen egitaragoa aurkeztu du jada. Foruen plazan 4 egunez eskainiko dituzte kontzertuak talde ezberdinek gaueko 11:30etan hasita. Anparanoia taldearen doinuekin emango zaie plaza horretako kontzertuei hasiera uztailaren 6an, eta Madril daderren ondoren Tremenda Jauriak eskainiko du kontzertua. Uztailaren 7an berriz, Gypsy Kings eta Tipitako igoko dira Oltzara. Urrengo egunean rap eta eska doinuak nagusituko dira Lágrimas de Sangre eta Vendetarekin. Uztailaren 9an, El Columpio Asesino eta Zea Maizen kontzertuak aurreikusi dira. Gazteluko plazan ere ekitaldi ezberdinak antolatu dituzte. Plaza honetako lehen musika ekitaldia uztailaren 6an egingo da eta DJ Oian Begak izango du giroa jartzeko ardura arratsaldeko 7etatik aurrera eta 11:30etan gozate ekitaldeak hartuko du lekukoa. Beraz, hauexek izango dira Foruen plazan egongo diren kontzertuak gaueko 11:30etan hasita. Anparanoia, Tremenda Jauria, Gypsy Kings, Tipitako, Lágrimas de Sangre, Vendetta, El Columpio Asesino eta Zea Maiz. Gaur aurkezten dugu programazioaren parte bat, 5 eszenatoki, Konpainia Plaza, Fueros, Gaztelu Plaza, Gurutze Plaza eta Sarasate pasalekua. Orduan, programazio hau landu dugu eta batez ere programazioaren honen eskema eta irizpideak landu genuen ja programazioko mailan, Sanferminetako programazio mailan, eta honen harira iritsi gara programazio honetara. Jarraitu ditugu iaz hasi ginen programazio irizpideekin, bata tokiko artistei lekua eta bisibilitate hori ematea, bestalde batetik emakumeon presentzia bermatzea eta ere bai euskararen presentzia ere bai bermatzea. Honekin nahaztuta, izan ditugu kartelan estatu mailan eta internazional mailan konsolidatuak edo emergenteak diren bandak ere bai, eta iritsi gara programazio batera, ez? Konpainia Plazan esan duan bezala alde batetik apostu bada, iaz esan genuen jarraitu bar genula munduko musikeekin programazioa egiten, eta beste alde batetik Jasferminaren 20. urteurrena da. Orduan hor musika nasketa bat egin dugu, eta laburpentxo bat eginez, alde batetik internazional mailan ditugu artista pila bat, Mali, Txile, Argentina, Estatu Batuak, Frantziatik datozen
artista eta banda pila bat, eta, bueno, adibide gisa daukagu Bius Farkatur, Ali Farkaturen semea, Desertuaren bluesaren aita, eta, bueno, azpimarratuko genuke ez, ze nahi dugu eszenatoki honetan kalitatezko programazio bat izatea, bueno, San Ferminetan gauden, bueno, hausnarketa horrekin liburutxo horiaren baitan, bueno, hausnarketarik, bueno, nabarmenena ateratzen da, bueno, kalitatezko programazio batekin beste publiko batzuetara ere bai jo dezakegula eta beste posizionamentu bat landu San Ferminen inguruan. Ere bai aipatzeko ze ilusio, bueno, espeziala egiten dit, Rawan Diallo, Senegaldarra, baina Iruñan bizi dana, bueno, pop egiten du eta Wolofen abesten du orduan, bueno, pues kompletatzen du nahiko ondo daukagun programazioa uztailaren 6an. Gero ere bai, munduko musiken inguruan daukagu Txiletik datorren Paskuale Ilabaka eta Fauno, Argentinatik Cumbia Queers, eta munduko musiken programazioa itxiko dute Skatalites. Jamaikatik datoz, eta, bueno, eskaren munduan oso ezagunak direnak. Eszenatoki honetan, Konpainia Plazan esan dezakegu ere bai, tokiko artistak ere bai egongo direla noski baietz, La Nave All Stars, Sound System, Barainaindarrak ere bai egongo dira Eskalataitz haren gauan irekiko duten espektakulo, bueno, oso, bueno, bere estiloan, ez? Hor, bueno, ritmoiekin ska eta rap inguruan. Ere bai izango dugu Kumbia Vinyl Set, DJ Budin, lokala ere bai da, eta gero jazzaren munduaren inguruan, daukagu New Contours, direla, bueno, da, Gorka Pastor, Iruñeko musikoa da, eta proiektua dauka, Serbia eta Londreseko musikariekin, eta ere bai, bueno, aipatzeko, Mario Fernandino eta Miguel Villar ere bai dira, bueno, jazzaren munduan oso ezagunak diren musikoak. Foru Plazan izango dugu lehenengo egunan estatal mailan oso ospetsua izan den banda bat, 20 urte betetzen dute aurten, bueltatzen dira gira batean deitzen dena El Poder de Machín, eta, bueno, Amparanoiaz hitz egiten ari gara. Gau hori irekiko dute orain arte, bueno, nahiko ospetsuak izaten ari dira eta geroz eta gehiago, Madrildarrak, Tremenda Jauria, Uztailak 7 izango dugu Gypsy Kings, bueno, datozte Montrealeko Jazz Festivaletik, Madriletik pasako dira eta Bartzelonatik, eta Iruñera etorriko dira eta dira Gypsy Kings, eta gaua irekiko dute Tipitako, bueno, denok ezagutzen ditugu, orain ja bere azken diska atera dute, eta Iruñekoak dira, eta bueno, uste dugu oso ondo lotzen direla bi artistak rumba gau honetan. Uztailak 8an izango dugu, bueno, gau gazteena, ez? Esan genuen ere bai Fueros Plazan gazteentzako programatu bar genula, eta, bueno, uste dugu iritsi garela gau oso polit batera gazteentzat, eta dira Lágrimas de Sangre, estatu mailan egin dute oso, bueno, gira oso potente bat, Binarroken izan ziren, bueno, kontzertuenetariko jendez beteriko kontzertu oso potente bat eman zuten, eta gaua irekiko dute, bueno, denok ezagutzen ditugu, Vendetta. Eta Foru Plaza itxiko dugu Uztailak 9an, gero irekitzeko programazio, beste motatako programazio batekin gazteentzako zuzenduta, eta gaua irekiko dute Zea Maiz, egingo dute aurten Euskal Herri mailan 4 kontzertu, eta bata Iruñan izango da, eta
itxiko dute El Columpio Asesino. Bueno, denok ezagutzen ditugu, estatu mailan 3 kontzertu eman behar dute, eta bata izan behar da Foru plazan. Bueno, hau da gutxi gora bera laburpena, gero nahi baduzute galderak eta bar, ja. Maiatzak 30 gaur asteartea guazen albisten errepasoa egitera titularrekin. Altsasuko auzia etendo auzitekin nazionalak eskumen gatazka argitu arte. Nafarroak espetxe eskumenak osorik hartzea aldarrikatu du salaketak. Kulturaren biana printzaren 2017ko saria Jose Lainez eta Kontxa Martinezi banatu diete dantza garaikidearen barruan egindako ekarpenagatik. San Francisco ikastetxean aterpe eskatzeko gizakatea egingo dute. Nafarroako unibertsitatetako udako ikastaroetan 32 ikastaro eskainiko dira. Krisalis Euskal Herria haur transexualen elkartearen kanpainak 3 sari lortu ditu Bartzelonako gizarte publizitateari buruzko nazioarteko jaialdian. Bendeta, Zea Maiz eta El Columpio Asesino San Ferminetan izanen diren kontzertuen artean. Bertzerik ez hausia izan da dena, mila esker zuen arratagatik eta arratsalde ona izan, bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ez egin paso organikoaz. Bereizi eta birziklatu gai organikoen hondakinak. Hau ez da zaborra. Biziak baizik. Ongarria eta energia baizik. Gai organikoen hondakinak birziklatuz, energia aurrezten dugu eta ongarri kimikoen erabilera gutxitzen duzu. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.